azken finean, Euskal Herrian bai gaude, eta udaberrian, eguraldiak makinak gora bera, izan hori du gureak. Bueno, esan bezala, banaka, zein errele botan, parte hartzaileen korrikalari handan aurten ere, horre guztiak, dakarren mugimenduarekin. Jarraitzaileei zenbait ohar, behin irtera eman da, bagozelai. Izan daiteke, lasterketa jarraitzeko lehenbiziko puntu posibleetako bat, ondoren gainzan. Gainzan, ondoren, errepidez Albi ingurura gerturatzea badago, baita San Miguel Puztuzarrenaren, Lekun Berrin. Ez dago, lasterketa bertatik bertara jarraitzeko aitzakiarik, eta dozen kasutan aurten, streaming bidez ere, modu batera edo bestera jarraipen egiteko aukera izango da, eta nola ez. Norbere gertuko horrek lagun, senitarteko dena delakoak, ze martxa daraman, kronoak, etxearen online jarraipen zerbitzuaren bidez, zuzeneko jarraipenaren bidez, gure lasterkari gertuko hori, nondik nola dabilen jarraitzeko aukera ere, izango duzue, edo izango dugu. Zortziak laurden gutxi dira, eman diezaiogun korralitoari itxura pixka bat, une batetik bestera aurtengo omenaldia egingo baitzaio, eta une hori iristerako polita izateke plazak itxura betea izatea, eta partaide guztiak, partaide guztiok, omenaldiaren parte izan gaitezen. Aurten gomendua, Gorka Urbiztu izango da. Orain aste batzuk iragarri genuen moduan, Gorka Urbiztu. Sortzaile musikaria, Euskal Herrian mendi erronkak, ordezkatu nahi duen partio hori, estilo behar eta sortzaile egin berria da. Estilo baten sortu nintzen, dio abesti batean, eta azken batean hortxe dauken guztiak agia puntua. Txikitik, errekuratu, Gorka Urbiztu, bere ibilbide handia, txikitik eta bilozetik, erraietatik. Gorkaren sorkuntza eta bere balioekiko konpromisoa. Gordin eta eder, eskerrik asko beraz Gorka Urbiztu, urte hauetan guztiak, guztietan euskal kulturaren alde, eta nola ez, euskararen alde egitako lan eskergagatik. Eta hori horrela izanik, Euskal Herrian mendi erronkako familia,
Hortxe ba, Gorka Urbizuri, orezko aurreskua. Ideia ona litzatekeela pentsatzera iristera. Bai baitira barotik besterik ireki ezin diren ate batzuk. Bai baitira leku sekretuak. Non deliloa tokirik gabe. Hori arek esan du Gorkak hasiera batean. Oinarrizko ezin eskubideen alde aran egiteko elkartzen jarraitzen badugu, denon artean eraikiko dugun mundu oso eta hobe bat. Gauzak ez baitira gauzak horrela esan. Denetarik gureko dugu dira, baina euskaratik eta txikitik egindako sorkuntza dugu. Antizio beharri gara, bere zuetasuna, maite dugu Gorkaren sorkuntza eta bere balioekiko konpromisoa. Eskerrik asko urte bezala, euskal munduaren eta euskararen alde egiteko lan bizilari medaia jartzen da. Hortxe ba, esan bezala, aurreskua, eta orain antolakuntzaren partetik, oroigarria aurtengo omenduari, Gorka Urbizu, sortzaile musikariari, hamarkada luzetan egindako lan eskergagatik. Zazpiak eta 51 minutu dira. Zer dau baina, ari da hurbiltzen. Euskal Herria Mendi Erronkaren 12. edizioa abian jarriko dugun une berezi hori. Bueno, eta omenalditik, omenaldiragoaz, edo oroitzapenera, hain justu, Goiztiarrak taldeak ere, bere elkartasune keinua agertu nahi izan du, eta besarkada bat bidali beraiek ondo dakiten lekura. Euskal Herria Mendi Erronka hori baita azken finean. Auzolanean eraikitako lasterketa bat, edozein motako elkartasun keinu besarkadei nola ez leku egiteko jaioa eta sortua. Hirurogeita 7 kilometro, 3600 metroko igoera aurretik, baina ibilbide benetan zoragarria, baldintzak apartekoak dira. Eta dagoeneko irtera, zinta ari gara kokatzen, ez dakit ba oraindik ere korralitoan sartzeko lasteraririk falta ote den. Denok, edo gehieno behintzat, hartuko genuen dagoeneko gure lekua. Hau, inbidia batek une honetan sentitzen duena. Hilabete luzez, gogor prestatu ostean, hau baita, lasterketari ekiteko unea. 7 minutu. Ez da, denbora askori falta esan bezala.
Eta keinu txoro baten moduan hasizenari jarraipen eman beharko zaio aurten ere. Eta nola ez? Mendi Erronka ezingo dabiatu. Bersoa entzun gabe ala. Edozein kasutan, esan digu bersolariak, geroz eta losa handiagoa daukala Leiza bezalako herri batean bersoa kantatu behar izateaz. Eta esan digu, espero duela, ez dela gaur hemen entzungo den berso bakarra izango, oraintxe botako duena. Entzun behar duenak entzun dezala. Helmuga marran, beste bersoren bat eskatuko, baitzaio bakarren bati. Aspaldi gendun, egutegian, egun hau gorriz markatu, ta azkenean ohartzerako, egin zaigu ailegatu. Hilabetetan egin ostean prestatu eta prestatu. Erronka latza izanagatik, ez gaitzala ikaratu. Zorte ondenoi poliki hasi, eta osorik bukatu. Hortxe ba, 7:50 minutu dira nire erlojoaren arabera. Bueno, atzera kontaketa ere jarrita dago. Ustez bat atorrela, bai. 3 minutu pasatxo. Bueno. Bersolariak esan du, poliki hasi, distantzia luzea dago aurretik, ez itxutu, aurrekoen erritmoarekin, urtetik urtera erritmoak geroz eta biziagoak dira orokorrean lasterketa guztietan, berdin 10 kilometro 20, 40 edo 60, jendea berdintzu da topera haseratik, eta beraz, lasai hartu, ez itxutu, ondo jan, ondo edan, eta batez ere paisaiaz eta mendiaz gozatu. Azken finean, gure Mendi Erronka, mendi lasterketa bat baino asko ze gehiago baita, 2 minutu erdi. Leizan hasi eta bukatu. Bueno, esan digute bukaeran, paella egongo omen dela, berdin, lehenengo postutan iritsi edo azkena iritsi, paella denontzako bermatuta dago, beraz, lasai alde horretatik, inorrez baita jangabe geratuko. 2 minutu eskas, bagoaz! Aze giroa, goizeko lehenengo ordutik Leizan, mendi lasterketen hiriburu, beste behin ere. Laizter, hasiko da, atzera kontaketa. Urduritasuna eta irrikan hasten dira irtera marra honetan. Eta ondoren, helmuga marran, nekea eta poza, biak elkarren eskutik. Bueno, azkeneko minutura bidean. 12. edizioa, bai, iritsi da, hemen gaude. Eta orain ez dago kotxe hartu eta etxera joaterik. Bagoaz, Euskal Herria Mendi Erronka 50 segundo. 67 kilometro, 3.600 metroko igoera. Baina esan bezala, bide zoragarriak Euskal Herriko agian ibilbiderik ederrena daukazu aurretik, eta egun zoragarri bat, gozatu, ez dago besterik, 30 segundo.
Bagoaz, bagoaz. Bakarkazen errele botan, bakoitzak bere helburua dauka. 20 segundo. Bueno, zer dau? 15 segundo. Azela kontaketarako prest. 10, 9, 8, 7, 6, bagoaz, 5, 4, 3, 2, 1, aurrera! Euskal Herria mendi erronka, mendi lasterketa, bagoaz, zorionak, zailen egin duzue, izena eman, eta abiatu hemendik aurrerakoak, dena maldan bera, gozamena izango dugu kiloka gaur. Ez dago besterik, gozatu. Eta albaldin bada osorik iritsi, harima beteta, eta egindakoarekin gustola. Aurrera! Haze tropela. Puntako lasterkari herrikoiak, hemen bakoitzak, bere lekua dauka, denentzako lekua daukago. Bejonde izuela. Gozo, eusi goiare. Bueno. Abiatu da, mendi erronkaren 12. edizioa.